nor geizatzen duen da. Iaz ingenun 3 kontzertuko bira bat, Innsbrucken, Berlinen eta Düsseldorfen izan ginen. Eta pixkat gatuztegun motz lotu izan ditugu 6 kontzertu, 7, baina bater hori da. Minagarren eguna, beirazko zingira onta. Lehenengo eguna 26an Parisen eginak, Parisko Euskal Etxean. Hurrengo egunen Berlinen jo genuen, Berlingo kontzertu potentea hurrengo egunean zan, eta 8an, eta 7an jo genuen Zielena Gora ditzen den espazio eskenatu baten. Hurrengo egunean Kasiopeian jo genuen Berlingo Kasiopeian kontzertu potoloa. Tantaka dituzuen horratzek, zorizko estatistikek, sagu mantentzen zaituzte uste duzue. Düsseldorfen ere Euskal Herriaren inguruko hitzaldi batekin uztartu genuen gaua, kritiko batekin. Gara iritsi ginen, horrengo kontzertua KTS espazio, bere garaian espazio okupatu bat zena. Eta nire Tomas Elorriagarekin aukera Euskararen errepresioan inguruko hitzaldi bat lagundu genuen pixka bat, gure iritziak emanez eta gauen kontzertua. Nik personalki gehien bete ninduen kontzertua izan zela, kriston publikoa gontzan, kriston harrera. Eta horren ondoren azkena ziritxea. Zerrate direkin, zeren inguruko hitzaldi txiki bat mantzun berak, torturaren inguruan eta bar. Eta gero hor ere formatu akustikoa joan. Claro, beste gauza daukaguna guk da ez dakagula manaierrik eta dana guk gure artean egiten degula, bakoitzak bere lana hartuz, esportzua eta pixkat denon artean sinergia sortuz eta hori, izan da oso prozesu autogestionatua egiten dugun guztia bezala. Orduan, hori, azkenean frutak ematen ditu, baina asko pasatzen da. Bira honetan da, zubi asko ireki ditugula. Jungeran lekuetan lortu dugula nik uste erlazio bat bertako jendearekin, ez bakarrik jun eta jo, baizik eta egiten egin egon, eta piskat egiten duzun musika eta zeran zure izaera eta horrela, konektatu dugu. Balio izan digu baita ere ikusteko nun gauden talde moduan eta jendearen erantzuna ere bai. Orokorrean ona izan da. Nabaritu dugu bai hautsetik tenpluak dako salto hortan aldaketa egon dela eta asmoa da hola jarraitzea. Egia esan izan zen lurrikara bat bezala ez. Hasi ginen eta udara iritsi arte patila. Eta urtea bukatu arte ez gehiagatuko. Eta gero gorokoak. Oraingoz gure ideia da tenpluak erreren birarekin jarraitzea, ez dakagu datarik, amaiera datarik oraindik fijatuta, baina jarraituko dugu kontzertuak ematen. Bira horri azken datak edo ematen, eta pixkanaka ziklo berri bati akuteki da jarraituko. Bi horiek dira Azaroak 2 eta Azaroak 3.